Praktikatu. Euskara, Doainik? berbalagunen. Bueno, ni hasi nintzen aekan bigarren urratzean. Eta oso maila bajuan eukan. Eta behitu orain egiten dut lan, bai antzerkian, bai, ateratzen den leku guztietan euskaraz eta aekan ikasi dut. Kalean erabili dut, lagunekin bai, eta, baina aukera izango banu, berbalagunen parte hartuko nuke duda barik. Hori, animatzeko jendea posiblea dela eta posiblea da zure bizitza euskaratzea eta euskaraz bizitzea. Iku koaratxiritan bai pamutzo wika. Euskaraz izango da gaur nire herria indarrez esnatu da. Nik uste dut beharrezkoa dela euskara euskaltegitik kalera ateratzea. Eta herrian ez bada askorik entzuten, ez badaukazu beste aukerarik, hor daukazu doainik berbalagun, kafetxo bat hartzen duzu, paseo bat emoten duzu, eta bitartean praktikatu alduzu ikasi duzuna. Eta gainera entzuten da, herrian eta kalean, eta hori da importantena.